Hori da! Kejatzen naiz, opor gutxi daukagulako. ETV baten ez dagoelako dragoi bola. Jostailu denda gutxi daudelako. Nik kejatzen naiz ez naizelako lehendakaria. Lehendakari izatea gustatuko alitzaizuke? Bai, ez. Zergaitik ez? Nahiago dudalako bizi. Lan asko duelako. Bai, ze daukazu dirua. Diru asko daukadalako. Ez lan asko daukadalako. Eta lehendakari izateko, zer ikasi behar den balakizu? Politika. Politika. Balakizun orden lehendakaria, nola izena duen? Ibarretxe. Jose María Aznar. Juan Jose Ibarretxe. Eta nongoa den balakizu? Laudio. Nun bizi da, bera? Uste dute hemen, Plazoleten. Hemen? Ajurianean. Eta nun dago Ajurianea? Ez dakit, Gasteizen ez dakit. Bai, Gasteizen, hori da. Ajurianea nolakoa uste duzu dela? Handia. Laudio bezalakoa edo. Handia, beraz. Bai. Handia. Lehendakari izango bazina, zer egingo zenuen? Gaztetako leku gehiago egitea. Vale, gaztetxe gehiago. Minimotoa kaletik ibiltzea. Basta gehiago egoteko. Egin parke asko, diru asko eman. Ari, Ruel lehendakari! Ari, Ruel lehendakari! Esatzen naiz, Santurtziko kale asko oso estuak direlako. Zakarrontxu gutxi daudelako. Kolumpio gutxi daudelako. Nik kejatzen naiz, Santurtzin ez dagoelako hondartza. Esondu. Zuk zer nahi duzu? Superportua ala hondartza? Hondartza. Ze hondartzan alda igeri egin eta egin nahi duzuna eta superportuan ezin da hori egin. Jolastu aldugu eta igeri egin aldugu. Superportua zergaitik? Ez dagoelako area. Udan zer egiten duzu? Hondartzara joaten naiz eta nire herrira joaten naiz. Kotzea hartu eta beste hondartza batera joan. Iztinara joan, hondartzara joan. Non hondartzara joaten zara? Las Arenas. Eta zuk non jarriko zenuke hemen hondartza? Portuan. Hemen ez dago leku asko. Portuan. Santurtzen balago eguzki hartzerik. Bai. Piscinan. Igeri tokian. Eta zure ustez onala eguzki hartzea? Ez oso ondo. Ze batzuetan erretzen zara. Babesik hartzen alduzu? Bai. Zer botatzen duzu? Krema. Jon, bero naiz. Pasa kantinplora. Beroak zaudenean zer egiten duzu? Kendu arropa. Eta hotzak zaudenean? Bi pintzen du gauza bat bere ematen duena. Eta hondartzan zer da gehien gustatzen zaizuna egitea? Olatuak. Eta inoiz joan atzara bakarrik hondartzara? Ez, oraindik oso txikia naizelako eta igual joaten naiz beste leku batera. Zer du Santurtzik beste herriek ez duena? Festak. Sardinerak? Bai. Zer ez du Santurtzik? Hondartzak. Santurtzitik Bilbora, Beti zu jai gutxi daudelako. Nik egeetan naiz, basaurin aldapasko daudelako. Aldapak dira neska honen kezka bakarra eta protesta bakarra. Bueno, ez dago gehiago. Ba, eros dezala bizikleta bat, edo motorra, edo astoa! Bai, nik ez dut uste astoa erosteko modurik izango duenik, ez da pentsatu ere. Beno, horixe bada zure kezka lasai egon zaitez. Jon bidali duguta, arazoari konponbidea bilatzeko. Ea zer moduz moldatu. Konponbidea zeni, Joni, ala astoari. Aldapari. Jon, astoa, Jon, astoa. Ikusten? Nik hemen basaurin ikusiet aldapak pila daudela. Zer iruditzen zaizu zuri? Ondala gaizki? Nekagarria da ze, hainbeste aldaparekin beti lerregin da bukatzen dut. Ondo, oso onak dialako egoteko eta Bizkatxo bat gaizki. Denpora guztian gaudelako aldapak igotzen eta azkenean nekatzen gara asko. Bera joaten zarenean ondo, baina gora joaten zarenean kostatzen du. Pizka gaizki eta bizikletan ibiltzeko txarto dago. Zatzezue egokiago iruditzen basauri izena eduki beharrean aldapa izena edukitzea? Ez, basauri oso poteta dago eta herrianetan basauri izena behar duelako. Ez, basauri delako politagoa. Basauri delako. Bai, lehen basauri
basauri deitzen da. Eta elurra egiten duenean, divertigarria izan behar du benetan hemen ibiltza, ezta? Hainbeste aldapekin eta... Bizkotxaldera eta hartzen dugu elurra eta botatzen gara trinoarekin. Aldapetan, kaleetan eta baparketan. Bueno, gutxitan egiten du elurra, baina ondo pasatzen dugu. Zu kiroltzalea baltzera. Ba, bueno. Izan beharko ez da? Edo zer, hainbeste aldapa egonik hemen? Pizka. Eta hemen basaurin bala kirolari famaturen bat edo zerbait. Bai, Eskailera mekanikoa esker, ez dago, ez distantziarik, ez nekerik. Baina herritarrek gustuko aldituzte. Zuk aukeratzekotan zer aukeratzen duzu, eskailera mekanikoak ala aldapa? Eskailera mekanikoak. Eskailera mekanikoak. Eskailera mekanikoak. Zer gaiti? Erosoagoak direlako. Ez dutelako aldapa egon behar eta tranquil noalako. Kalean gora, kalean bera, kalean gora, kalean bera, kalean gora, kalean bera. Ibiltzen gara.